Kaixo, gaur ikusiko dugu nola erabiltzen den rik euskaraz. Zertarako erabiltzen dugu rik? Rik erabiltzen da batez ere ezezko esaldietan. Nada edo ninguno esan nahi dugunean. Adibidez, ez dut dirurik, no tengo dinero. Ez dugu esaten ez dut dirua. Beste adibide batzuk. Ez dago urik, no hay agua. Ez dut lanik, no tengo trabajo. Beste erabilera bat galderetan da, kantitate zehaztu gabea adierazteko. Adibidez, badago girik, hai pan, nahi duzu esnerik, quieres leche? Beste adibide batzuk, erosi duzu ogirik, has comprado pan, entzun duzu musikarik, has escuchado musika? Beraz gogoratu, ezezkoetan ia beti rik, eta galderetan kantitatea ez denean zehazten. Eta listo, orain badakizu nola erabili rik euskaraz.